Aña, telebistan azaltzen da. Ez da zure izeba pakita bezalakoa gezurtela. Bai, da. Zure izeba pakita titi dauzka. Zazik, bai, pixka bat dauzka. Bai, pixka bat dauzka, bai. Eta bea, bea da borobila eta txuria. Eta suabe, suabe da. Ni bea bezala. Ez, bai, ez da suabea, ze batzutan dauka pixka bizarra eta ikendu pikatu ikendu. Ez da suabea, da suabe, suabe, suabe. Ze nazka ematen zu nola jarte zeanen. Hei, hazi dantzatzen. Hazi dantzatzen. Eta gure amak ezaten du guri gurina da gola. Zure anema denbora osoan izketan nahi da, eta ez da inoiz isiltzen da, ez daki ezer. Eta zureak ez daki izketan. Ba, mari kontatuko jo zer esan dizun da, gainera bihar merendola daukat, eta ez zaitu gonbidatuko. Eta gure lagun eskutua bai gonbidatuko dut, eta zu ez. Ba, gure eskutuko laguna jote ba dena jango izu, eh? Te asko jaten du, pizkat potolito da, oi? Potolito? Da, bai, nire aitak ezaten du, que pa lo que gordito que está, está ágil el cabrón. Ah, esa es mi su palabrota. Aquí niño, esa es tu palabrota. Es que pizka potolito da, oi? Ba, es, ba, gainera ni jarriko ditut mila milioi sandwich nutelanak. Baena jango ditu. Baiz, bajarriko ikut mila, mila, milioi sandwich nutelanak. Ba... Igual, oike bat dena jaten ditu, eh? Ezakiko, hain flakogo dago, jarriko ikut milioi bat, bi milioi, iru milioi sandwich nutelanak. Eta dena jango ditu, zetago flakogo dago, potolito, potolito. Baiz, hori dena ez du jango, jarriko ikut infinito sandwich, da infinito baino gehiago. Bajango itu denak, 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 bajango itu, ze gaina, eta kas. Eta kas, ze. Ez du eango zetaio gustaten kas. Gustaten zaio. Ez gustaten zaio zagardoa, eta txakolina, eta pintxopote gustaten zaio, le bai? Kas, kaserango. Zuk ez dakizu zer dan pintxopote? Bai, aki zer dan. Ez dakizu zer dan pintxopote? Bai, nire herrian eoten da uste egunetan pintxopote. Eta ne aita juten da uste egunero pintxopote. Ikusi nun tripa hundia hundia dauka, joango ez dagoa. Tripa hundia ez dauka nire aitak. Bai. Tripa hundia dauka gure ezkutuko laguna. Ah, hori ere, bai. Nordan, nordan! Nordan! Zure amak ez daki! Ez daki, zure at... Ne amak ez daki! Ez daki. Ne ama bat daki. Ai! Ez da daki nire amak! Ez da nire jo... Ez... Jo, hombre... Nahi ez jotzeko izan den! Jotzeko izan den! Nahi ga izan da! Ez da nahi ga izan! Ze haula! Baina, mamuzu. Ez de nahi. Mamuzu. Ez de dela nahi. Ala, ba. Zuka ez daukazu titia. Ezu zeu jo bago. Zuka ez daizu aten.